Bueno, gaurkoan ere, elkarrizketaren tartea irekiko dugu hemen Hamaika Telebistan, eta horretarako EH Bilduko koordinatzaile nagusi Arnaldo Otegi daukagu gurekin. Arratsaldeon, Arnaldo. Arratsaldeon. Bueno, gaurkoan milaka herritarrek lanera joan behar izan dute, izan ere, Espainiar estatuak aurreko 2 asteetan dekretatutako alarma egoeraren eta konfinamenduaren estutzearen neurri batzuk altzatu direlako. Lehen ordu hauetan zein izan liteke egin daiteken erabaki honen eta honen ondorioen erradiografia? Bueno, guk atzo bertan esan genuen guretzat halako neurri bat hartzea arduragabekia dela eta temeridade bat dela, ez? Mundu guztiak badaki sekulako arriskuak hartu dituela gobernu horrek eta baita ere Confebaskek, CEOek, Urkullu Txibite lehendakariak halako neurri bat martxan jarriz. Zergaitik, mundu guztiak onartzen duelako konfinamendu zehatz batekin edo mota batekin bukatzeko baldintza batzuk sortu behar direla. Eta hori ez da EH Bilduk jartzen dituen baldintza batzuk bete behar direla. Hori da munduko osasun erakundea jartzen dituen baldintzan bete behar direla, gutxienez. Edo Oriol Milla eta alako planteatzen dituztenak besteak beste. Hau da, EH Bilduk baldintzata hitz egiten duenean ez da EH Bildu politburo batean jarritako baldintza batzuen inguruen. Bezik eta munduko osasun erakundeak eta zientifikoak esaten dutenak. Eta hori kontuan hartu gabe, hemen hartu da erabaki bat, eta da, esentzialak ez diren aktibidade ekonomikoetara milaka eta milaka langile eramatea. Eta gure galdera da, horien osasuna eta beren familien osasuna bermatuta dago? Ez. Badakite zeintzuk dauden kutsatuak eta zeintzuk ez? Ez. Badakite zeintzuk egon daitezken kutsatuak eta ez dira sintomatikoak? Ez. Badakate populazioaren neurketa bat esateko zenbat gauden kutsatu eta zeintzuk ez, zeintzuk eran immuneak eta zeintzuk ez. Badute aplikazio digital bat nola baitere neurriak hartzeko, segimendu zorrotza egiteko birusari ez. Eta orduan ze gertatzen ari da. Batzuk oso berandu heldu zirela neurriak hartzera, beti ere arrastaka, eta orain azkartasun osoz egin nahi dutela nola baiteko deskonfinamentua, eta guretzat hori arduragabea da. Zer eta guretzat badago gauza bat jendeak ongi ulertuko duna, eta da, lehen konfinamendua oso gogorra da. Imaginatzen neurria hauek hartzeagatik bigarren konfinamendu batetara eramaten bagaituzte mendik 3 astetara edo hilabete batetara. Hori bai izango dela kolpelatza osasunarentzat eta baita ere ekonomiarentzat, ez. Bai, datuei erreparatuta, azkeneko egunetako zifrak eta tendentziak ikusita, badirudi, kutsatze nolabaiteko biderkatze hori txikitzen ari dela, eta nolabait ere kurba hori aplanatzen ari dela, nahiz eta gaztelerazten da moduan, bailakoen zenbakitan dientes de sierra delakoa dagoen. Baina, ematen duena da, konfinamenduaren estutzeak ondorio positiboak ekarri dituela. 15 egun atzera joan da, konfinamendu horren estutzea dekretatu zenean, beren beregi, Eusko Jaurlaritza eta Confebask izan ziren, estatu mailako sektorerik kritikoenak. Bai, horrela da, eta horrek agerian utzi du gure ustez zenotako konplizidadea dagoen PNV eta Confebasken artean, ez? Zer eta guri oso mingarri adibidez entzutea hibernazio ekonomikoa ero koma ekonomikora eraman nahi dugula Euskal Herriaren ekonomia, ez? Bueno, pero hauek beraiek erabaki dute ostalaritzako eta hainbat sektoretako jendea etxera bidaltzea, ez? Eta hemen mundu guztiak daki erabaki hori hartu baino lehenago, bai Mercedes, bai CAF, bai Irizar, eta bai beste enpresa handi batzuk jada geldituak zirela. Hau da, herri honetako ekonomi produktiboan dauden enpresa handienak geldituta zuden. Zergaitiko oldarraldi hori? Bakarrik badago azalpen bat, eta da batzuk uste dute, nolabait ere, beraien enpresen interesak osasunaren aurretik daudela. Eta horrekin ez dugu esan nahi gu ez gaudela kezkatuak ekonomiarekin. Baina betu Japonen ez dituztalako neurrik hartu, eta ekonomia nolabait ere azken datuak esate dute rezesioan sartzen ari dela, baina Alemania gauza bera gertatzen da, rezesioa mundukoa izango da. Beraz, ez du logika handirik, ekonomia ikuspuntu batetik, nolabait ere jendea berriz ere esentzialak ez diren aktibidade ekonomikoetara eramatea, jakinda horrek ekarri dezakela arrisku bezala hemendik 15 3 astetara berriz ere mundu guztia etxera bidaltzea. Guretzat hori arduragabekeri itzela da. Eta horrek ez dakagu ustez esanka ez bururik. Bukatzeko
adibide nagusi bat. Atzo entzun nion osasun ministroari, Espainiako osasun ministroari esaten, hombre, sintomak baldin badituzu ez jun lanera. Baina Islandian egin dituzten milaka eta milaka test masiboak egin dituztenean, atera dute ondorio bat, eta da, erdia baino gehiago asintomatikoak dira ero gera. Eta beraz, asintomatikoak direnak jurgo dira lanera, eta kutsatu dezakete. Hau da, astakeri bat, honek ez du ezanka ez bururik, jendeari esatea sintoma balin bai, eta ez badituzu, eta kutsatzen ari balin bazera, guk uste dugu mereziko lukela, alako erabaki bat luzatzea denboran. Denborak emango jo, arrazoia batzuei beste, guk ez dugu arrazoia duki nahi. Guk azaltatu nahi dugu, eta uste dugu ekonomiarentzat eta osasunarentzat hoberena zela konfinamendu mota hau oraindik mantentzea. Ez dugulako uste halako konfinamendu batekin haustea onura honik ekarriko duenik. Ikusiko dugu hemendik 2 astetara zer eragina dituen kutsadura mailetan eta hildakoen neurketan. Bai, sektore ekonomikoei dagokienean, gaurkoan neurri batzuk altzatu dira, baina egon badira, lehenengo egunetik, lehenengo minututik itxita dauden pertsianak, hau da, ostalaritza sektorearena, komertzioarena, hainbat profesional liberal edo autonomoen egoera, eta fokoa ere ez da hor jarri. Horregatik guretzat, esaten genuen, sektore horientzat oso mingarria dela batzuk eduki duten jarrera, ez? Hemen milaka pertsona taberna dituztenak, komertzio txikia dituztenak, erropa denak, profesio liberalak etxera bidali dira, esan behar da, berandu eraman genitu dela etxera, eraman zituztela etxera, zen eta gogratu behar da, 3 probintzietan bederen bazirela adibidez tabernari batzuk aurre hartu ziotela egoerari eta bere ardura sozialengatik istea erabaki zutela. Urkullu atzetik dator, etengabean, krisi honetan. Baina guzti horiek etxera bidali dira. Eta guzti horiek badituzte sekulako arazoak. Komertzio txikiak Euskal Herrian, besteak beste, gehienak egunerokotasunean bizi delako, eguneroko kajarekin egiten du aurrera. Orduan, guk horretarako ere plantatu ditugu hainbat eta hainbat neurri. Ez duena ezanka ez bururik da, jende horri kotizazioak eskatzea, argindarra kobratzea, gasa kobratzea, bere kredituak kobratzea. Hori guztia eten behar da, bypass bat egin behar da, egungo egoeratik, egoera berri batetara joateko. Eta hemen, argi eta garbi ikusi dena da, industria handi batzuren interesak direla gauza guztien gainetik mahai gainean jartzen direnak. Zergatik berriro diot, Mercedes itxita zegoen, Volkswagen itxita zegoen, CAF itxita zegoen, Igizar itxita zegoen, zertaz hitz egiten ari gara. Zeintzuk inposatu dute halako neurri bat. Hori da gu mahai gainean jartzen dugun kritikaz, eta gu, ojala okertuta gauden, eta gauzak oso ongi ateratzen diran, porque hori izango da Euskal Herriarentzat eta Euskal Herritarrentzat. Baina ez dugu uste, komunidade zientifikoak eta munduko erakunde, osasun erakundeak esaten dutenean, kasu egin kontuz errebajatzearekin, zen eta berriro ere, koronavirusaren pandemia berriro ere pikoak onkin ditzake eta piko handiak, eta nik uste dut hori gertatzeko arrisko handia daukagulaz. Bai, zentzorretan, krisi hau, osasun krisi moduan azizena, eta giza eta ekonomik krisi moduan garatu dena, hauteskunde testuinguruan iritsi zen Euskal Herrira, Urkullu lehendakariako hauteskundeak aurreratu zituelako, gerora diputazio iraunkorra biltzeko eskaria egin du EH Bilduk. Herritarren begietan, batetik zergatik izaten ari da hain zaila diputazio iraunkor hori biltzea, eta bigarrenik, zergatik da hain zaila, behintzate ordezkaritza daukaten alderdien mahai bat osatzea, tamaino horretako krisi bati aurre egiteko. Hori da, Urkullu jaunak eta bere beste erabatean Txibite andereak esan beharko luketena. Naizta esan behar den, Nafarroan lehendakariak edo presidenteak beste erabatetara kudeatzen ari dela gauza hauek, ez? Eta adibidez, oposizioko jendearekin eta bakartxorekin, adibidez, harreman estua edo harreman iraunkorra mantentzen duen, ez? Hemen gertatzen ari dena da, badugula krisi bat, osasun krisi bat, krisi sozial bat, krisi ekonomiko bat eta krisi demokratiko bat, zer eta hemen 3 probintzietan ez dakagu parlamenturik. Eta badago gobernu bat, nolabait ere, inongo kontroli gabe funtzionatzen duena. Oso kurioso egiten zaigu entzutea Urkullu jauna, esan ez Sánchezi unilateralki hartzen dituela erabakiak, eta berak nola hartzen ditu, norekin konsultatzen ditu.
Oposizioko burua ez du deitu erez. Orduan, guk etengabean lehenengo momentutik esaten ari garena. Ez da zentzuzkoa pentsatzea halako krisi baten aurrean, berriro diot, ez osasun krisia bakarrik, krisi sozial ikaragarri bat, krisi ekonomiko ikaragarri baten aurrean, ez da garaia biltzeko mahai batean, enpresarioak, sindikatuak, alderdi politikoak, instituzioak, eragile guztiak, lehenengo aurre egiteko pandemiari, bigarrenik pandemiatik ateratzeko, ea posible den horretan akordioak egotea, akordioak alik eta zabalenak, agian ez da posible, baina beharko dugu esaten denean, hemen mundu guztiak rematu behar du hanka, ja, baina horretarako trainera sartzen utzi beharko gaituzte, eta hemen ematen du monopolioan ari direla. Hau da, zar txiki bat bezala gobernatzen ari dela Urkullu jauna, kontroli gabe, ETB monopolizatuz, eta beraz, horrek eramaten gaitu irakurketa kritiko handi bat eukitzera termino demokratikoetan, hori ez da normala. Guk eskatu diogu parlamentua berriro berrosatu dezan. Zen eta bestela, eukin dezakegu ejekutibo bat hilebeteetan nongo kontrol demokratikorik gabe. Eta gobernu horrek minoria parlamentarioan zegoela. Eta aldiz, orain daukan nolabaiteko egoera bat, kontroli gabe aritzen den, eta ez daka zentzurik, halako krisi baten aurrean mundu ardura duten politikariek, estado ardura dituztenek, egin behar dutena da, mai baten inguruan, guztion artean aurre egitea. Gerta ere, ez? Bai, dagoeneko, estatu batzutan, dagoeneko data batzukin jokatzen ari dira. Frantziar estatuan atzokoan Macronek alokuzioa egin zuen, eta besteak beste ekitaldi masiboak uztailaren erdiraldera arte gutxienez bertan bera utzi ditu, ondorioz Frantziako turra ere udazkenera pasatuko da, Alemanian neurri batzuk hartuko dituzte, hemen aldiz egoera guztiz ezegonkorra da. Eta aipatu bezala, estutzea nolabait murriztu egin da, baina bestelako neurri batzuk oraindik ere airean daude. Hurrengo eguna, ez da izango eguna, baina egun horretan ere pentsatzen hasi beharko da. Bai, baina nik uste dut, nik bi reflexiongo nituzko nahi inguruan, ez? Alde batetik, nik uste dut mundu guztiak konturatzen ari dela, ez dela egongo egun bat nun bueltatuko beran lehengo egoerara. Hori ez da gertatuko. Adibide bat jartzeagatik. Nere aitak 93 urte ditu. Bota dezagun kurba zamatua oso aplanatuta dagoela. Nere aita posible du ateratzea kalera eta kontagiatzeko arriskua hartzea. Ba ez. Eta nik uste dut badela urrats bat nolabait ere jendea definitiboki pentsatzen hasia dela ja gauzak ez direla izango lehen bezala. Segurazki maskarilekin hili beharko gera. Gauzak ez dira berdinak izango. Bigarrenik, nik uste dut bigarren erreflexio bat egin behar dela eta da. Nik uste dut batzuk badutela nahi bat eta helburu bat momentu honetan eta da normalidadea beste gauza bat deitzea. Eta beraz, normalidadea ze izango da, beraientzat. Normalidadea izango da koronavirusarekin elkarbizitzea. Eta beraz, hori izango da beraientzat normalidadea. Eta uste dut, eraman nahi gaituztela beste normalidade batetara. Nun posible izango da, maskarilekin ibiltzea, nun segurazki adindua den jendea zingo da kaleratera, hau da, mundu horretara goaz. Eta uste dut, nik askotan esaten den bizitza honetan askotan irabazi egiten dela, askotan galdu egiten da, eta beti ikasi behar dela, ez? Ikasi beharko genuke ze mundura goazen, ze motatako mundua diseinatzen ari diren, eta hori gustuko dugun ero ez. Zen eta halakoak berriz ere etorriko dira. Eta nola egingo dugu aurre. Eta hemendik aurrera, oraindik entzungo dugu norbait defendatuz administrazio publikoa oldu egin behar dela eta privatizazioak direla bidea. Eta norbait entzungo dugu esaten zergak aberatsei jaitsi egin behar zaizkiela. Entzungo ditugu, baina uste dut aukera bat baduela ezkerrak momentu honetan eta da uste dut gore baloreak indartuak atera daitezkelalako krisi batetatik. Baina kontuz normalidade hitzarekin. Gu bai uste dugu azkenean deskalamentu hori edo deseskalamentu hori eman beharko dela. Baina eman beharko da munduko osasun erakundeak jartzen dituen baldintzak betetzen direnean.
jakiten eta jakin baldin badakigu zenbat jende dagoen kutsatuta edo ez. Jakiten dugunean zenbat jentek sortu dituen antigorputzak. Jakiten dugunean badugula aplikazio digital bat zorrozki horri aurre egiteko. Jakiten dugunean badugulako planifikazio komunitario bat udaletatik hasita berriz ere broteak ematen badira segituan aurre egiteko. Hori egon gabe, arduragabekeri itzela da jendeari izatean kalera atera daitekela berriz ere. Bai, aipatu duzu, nolabait paradigma neoliberalaren erorketa, behintzat borroka ideologikoari dagokionean, krisi honek agerian lagatu du, batetik murrizketen ondorioak eremu publikoa erdigunean ez jartzearen arriskuak eta kalteak, zaintzaren garrantzia, eta nolabait diskurso publikoaren baitan, inkluso elementurik neoliberalenek joera interbentzionistak defendatu dituzte, aipatuzu beste fiskalia derena, baina badago nolabait esker soberanistarentzat ere arrisku bat, krisi honek estatu nazioak indartu dituela, eta ikusten ari gara, nola Espainiar estatuan adibidez, hori oso modu argian eman den, eta Europar Batasunaren baitan ere, ipar egoera borroka hortan ere, nabarmena izan dela. Betu, Monzonek esaten zuen, eta jakinguru osoz esaten zuen, gu forista ginenean beraiek liberalak egin ziren. Guk independentistak egin ginenean, o foralistak egin ginenean, beraiek autonomistak, eta gu independentistak egin ginenean, beraiek autonomista bilakatuko ziren, ez? Eta gertatzen da, konturatzen badin bazera, krisi guztietan, kontxo, neoliberal guztiak alako egoeraren aurrean sozialistak egiten dira. Eta diru publikoa exigitzen dute, eta nazionalizazioak, eta ez dakitzen gauza, eta esaten duzu kontxo. Hau da, miseria banatu behar direnean, orduan sozialismoa, eta baina hemen etekinak ateratzen direna, orduan neoliberalismoa. Nik uste dut, ezkerrak baduela eta jendeak baduela aukera bat konturatzeko, nolabait ere guk defendatzen ditugun baloreak, eta baloreetatik posible dela nolabait ere aurre egitea egoera honi ez, baina interesgarria da zuk esaten duzuna. Orain dela 25 urte esaten ziguten, globalizazioak estaduekin bukatu ingo zula. Eta beraz independentismoak ez zuela inongo arrazoi biderik, zen eta bagindua zela mundu batetara mugari gabe. Hori ere Sánchezek esateko, virusak ez dituzte mugarik, eta handik gutxira bere mugak berak itxizitu, virusak ez dakit mugaritu, Espainiak bai. Orduan, momentu konkretu batean esan ziguten, globalizazioaren garaiaretan, jaztu duen zentzuri, baina orain frogatzen ari dena da, estatu bat ez baldin bazera, beste batzuk hartzen dituztela, zugatik erabakiak. Eta nik uste dut, arrisku ere egon daitekela, baina badago aukera bat ere bai nire ustez, eta da, guk estatu bat izan behar gara. Zer eta niretzat patetikoa da ikustea, hiru probintzietako lehendakaria esaten ez ditugula maskarillarik, Madrilek ez ditulako ekartzen. Momentu horretan gaude. Ikusi dugunean hiru kompetentziak endu digutena minutu batean. Gu orain euskaldun bezala soportatu dezakegu alako egoera bat. Gu zegera adingabekoak, ez gaituak, eta guk uste dugu momentua aprobetxatu daitekela guztiz onura ekarri dezakela eztabaida honek, ez? Eta da, zuk ez badakazu estatu bat, edo administrazio publiko potente bat, estatu dena, zure jendea babesteko, zuk ez dituzu tresnarik jendea babesteko. Hori heldu da patetismora gai honekin, eta da, maskarillen kasua. Hau da, guk ez dakagu aukerarik maskarillak erosteko, Kataluniak 16 milioi maskarilla erosi ditu. Inori eskatu gabe, eta horrein ditu, eta doain banatuko ditu. Orduan, nik uste dut, egia dela, Espainia estatu nazio bezala saiatuko dela, eta saiatzen ari da, militarismoarekin eta abarrarekin indartzen bere posizioa, baina nik ere uste dut horrek aukera bat ematen digula, eta estadua bueltan da, euskaldunok estadua behar dugu. Bai, izan ere, urtetan entzun dugun leitmotifetako bat izan da, Euskal Autonomia Erkidegoak Europa mailari dagokionean autogobernu kotarik altuenak dituela, eta krisi honek berehala, nolabait, agerian lagatu duela, Espainiako gobernuak Madriletik erabaki strukturalak eta estrategikoak hartu behar dituenean, nolabait mando uniko hori gaiendu egiten da.
Bai, eta nik uste dut aipatu izan dudala, ez? Baina, bueno, batzuk asko azpimarratzen dute autogobernu maila hori, baina, bueno, badamazkite 42 urte estatutua bete nahian, eta Espainiar gobernuak behar ditu minutu bat, zu dituzun kompetentzia kentzeko. Hori da bilateralidadea, batzuk esaten duten bilateralidadea. Bueno, nik uste dut agerian utzi dula, bai hiru probintzietan, bai Nafarroan, zer esanik ez Ipar Euskal Herrian, zuk ez badituzu estrukturak, burujabeak, nolabait ere erabakiak hartzeko, beste batzuk hartuko dituzte erabakiak. Eta gero ez du balio esate azken Madrilek du kulpa, bai, Madrilek kulpa du, baina guk ere badugu parte bat, eta da, bat, nik ez dut ulertzen zergatik behar dugun gauza batzuk egiteko Madrilen baimena, ero Parisen baimena, eta bi, hemen ez bada errebindikatzen, eta ez bada martxan jartzen prozesu bat burujabetzaren aldekoa, eta burujabetza ulertua, nolabait ere, hemen badaukagula adin nahikoa eta gaitasun nahikoa gure politika publiko propioak egiteko, balako gauza gertatuko dira, baina oso agerian uzten du zelako falazietan eta zelako fikzioan biziran diskurso batzuk, ez? Bai, burujabetzaz ari garela, eta aberri eguna igaro berri dela ere, eta krisi honekin lotuta, badago beste elementu nabarmen bat, eta ekonomiari dagokionean, edo sektore industrialei dagokionean, hainbat urtetan, nolabaiteko deslokalizazioaren bitartez, edo produkzioa beste eremu batzuetara eraman da, adibidez, aipatzen ari ginen, maskarinen nauzia, baina nabarmena izan da, arnazgailuekin edo babes sistema neurriekin nola den posible bertan ez ekoiztea, eta ikusi ditugu, nolabait ekimen pribatuko, ekimen personaleko, elkartasun sareak antolatu direla, horiek egiteko, etxetik edo aldin tailerretatik, eta nola dan posible horrelako industria bat, azkenean osasunarekin lotutakoa eta erabat esentziala dena, bertatik ez ekoiztea. Horrek ere, eramango baitu beste eztabaida batetara, nolako industria bat dugun autosuficienteak izateko. Eta zertarako, eta zer ekoizten, ez? Eta nik uste dut, alako krisi batek ere, parada ematen dula alako eztabaidak eta alako reflexioak egiteko. Beste gunean Sánchez zuten nion, esan ez, industria nazionala, esaten zuen nazionala, kakotxen artean, defendatu egin dela nazionalismoa. Bueno, hori ez da nazionalismoa Sánchezek esaten badu, nik esaten badu, bai. Claro, hori garbi dago. Baina, askotan pentsatzen dut, alako krisiak balio beharko luketela baita ere, pentsatzeko zemotatako baloretan eta zemotatako arrozanamenduan egoikita daukagun bizitza munduan, planetan, Europan, Euskal Herrian, ez? Hau da, sekulako tresneria egiten dugu, baina ez ditugu maskarillarik. Ez ditugu horiek egiten. Elikadura gaietan ere gauza bera gertatzen zaigu. Perutik ekartzen ditugu esparragoak, eta ez dakit nondik nolakoa, baina gero tortzen da virus bat, eta danan kasgora jartzeu. Eta gero ez daude maskarillarik, eta gero ez dago zer. Eta hori, nik uste dut, horrek eraman behar gaituela ere esatera, lehen aipatu izan dudan erreflexio hortik abiatuta, ez? Guk arrazionalki egin behar ditugu gauza hauek. Hau da, planifikatuak, herri honek zer behar du, zer minimoak ekoiztu behar ditu, zertan izan behar da autosuficientea. Nik uste dut horrek eramaten gaitula baita ere, eztabaida estrategiko batetara, ez? Eta zentzu berean esango nuke, herri honek asko txalotzen ditu momentu honetan hainbat sektore, ez? Baina txaloak ongi daude, baina prekaritatea osakidetzan eta osasun bidean sekulakoa da. Eta soldatak dira diren bezalakoak, eta beraz guzti horri buelta bat eman behar zaio, eta zer esanik ez komertzio txikiak eta komertzio lokalen inguruko hausnarketa, ez? Hora, nik uste dut, guk aberre egunean omenaldi bat egin dugu sektore guzti horiei, ez? Eta kohesio nazional baten ikuspegitik eta komunitate nazional batek omendu egiten ditu sektore horiek, ez? Baina hemendik ateratzen garenean, ni konbentzuta nago beste gauza batean eta jendean izan beharko dugu, erosi behar da tokiko komertzioan, konsumitu behar da tokiko tokietan, erosi behar dira hemengo produktuak. Hau da, Euskal Herria zutik berrizaren nahi bat ekonomiko eta sozial berri batzuetan, denak egin behar dugu egin bat komunidade nazional kohesionatu bat bezala.
Ez dut esaten independentista o ez independentista, ez komunidade nazional bezala, komunitarioki egin behar dugu horreni. Eta nik uste horretan edukiko dugula ere aukera bat. Eta zentzu horretan, aipatu zua berri eguna, igaro egin zen, modu berezian eta diferentean, balkoietan, egun horretan, milaka herritarrek ikurriña balkoian jarri zuten, batzuk bateraren deialdiarekin bat egiten, beste batzuk AJak egin zuen deialdiarekin. Gaur batzuk ere jarriko dute, Espainiako Errepublikaren urte hurrenean, eta zentzibilia ezberdinak daude gure herrian. Zergatik kostatzen da hainbeste aipatutako debate struktural horiek mahai gainean jartzea eta abiaraztea? Sarri, debateak edabideen bitartez egiten dira herri hontan, galdera erantzunak, ez kritika erantzunak ematen dira, tenis partietan, bezala, baina kostatu egiten da, eta ez dakite krisi honek lagundu dezaken ondorengoan horri ekiteko, baina kanpotik ikusita, herritar askorentzat nahiko ulergaitza da. Nik uste dut, badaukagula, baditugu arazo esente, baina bada arazo bat, eta da, epe motzeko politika jan iten gaituela, eta etengabean erantzun behar zaio gauzei, egunerokotasunetik, egungo instituzioetatik, eta horrek askotan, ez duela permititzen, nola baitere, begira da, altxatu eta beste gauza batzuei eztabaidatzea, ez? Nik uste dut horretan ezker soberanistak baduela izugarrizko ardura, ez? Nik beti esaten dut, herri hau begiratzerakoan, eduki behar ditugula motzak eta egunerokotasunari erantzun behar zaio, jendeak egunero ditu arazoak eta horiei erantzun behar zaio, baina baita ere herri honek behar du agi luzeat jarri. Hau da, pentsatu dezakegu datozen hamarkadatan egongo den iraultzaren erdian gu jarraitu dezakegula betiko nola baiteko horrezetakin, guk ez dugu uste. Guk uste dugu badirela erronka batzuk planetarioak direnak eta aldi berean Euskal Herritik ere erantzuna behar dutenak, ez? Aldaketa klimatikoa da bat. Iraultza teknologikoa, digitalizazioa, robotizazioa da beste bat. Zaintza da beste bat. Hezkuntza da beste bat. Osea, iraultza bat behar du herri honek, zentzu hoberenean. Eta hori ez da egiten egunerokotasunetik. Behar du, pausa hartu, eztabaidatu, eta alik eta sektore gehien horretaz inplikatu, ez? Eta nik uste dut gero eta garbiago gainera, hemen eredu ezberdinak daudela, eta nik respeto guztiarekin esaten dut, baina nik uste dut lehendakariak bildu gintuenean Gasteizen, azkenean hauteskunde botatzeko, eta horretara ere berandu heldu zirenez, nik egin una reflexio bat, ez dakilen konfidenzialtasuna apurtzea, baina nik esan duen, norbeito pentsatzen balin badu, hemendik ateratzen garela, badez ere betiko politikarekin, eta betiko gobernuak eginda, eta betiko paktuak eginda, eta nik uste dut sokerra da bila. Hau da, hemendik ez gera ateratzen horrela, arazoak aldatu egin direlako, eten jabean, eta oso erasakonean gainera aldatu dira. Orduan, politika izki handiz egiteko aukera dago, bai, kapaz izango dira egiteko, ez dakit, baina nik uste dut ezker independentista, ezker soberanista horretara dedikatu behar dela. Bere eredua defendatzera. Horrek ez du esan ez duela akordurik egin behar bestekin, baina guk eredua daukagu. Eta uste dugu krisi honek gure eredua indartzen duela teorikoki. Hau da, guk defendatzen ditugun baloreetatik beste gauza bat eraiki daitekelako, ez? Eta uste dut horretarako denbora behar dela. Problema da, egunerokotasunari erreparatu behar zaila, baina aldi berean kapaz izan behar garela pausarekin, halako eztabaidak egitea, halako elkarrizketak. Nik ez ditut adibidez halako elkarrizketak egiten. Beste gauza batzuen inguruan galdetzu dizute. Hori da, eta da, etengabean, egunerokotasunari begira, baina norbaitek pentsatzen du hemendik 10-15 urtetara familia bakoitzean 100 kotxe egongo direla, ez dira egongo. Automozioan sekulako iraultza dator, sekulakoa. Karbono zeroaren ekonomia dan aldatuko du, digitalizazioak dan aldatuko du. Beste gurenerako zenun informe batean esaten zela, egun dauden profesioetatik eguneko 60 hemendik 10 urtetan ez dela existituko. Guzti hori dator, 5G iraultza, 6G iraultza. Eta gugea, herri txiki bat, 3 milioi biztagiekin, eta galdera da, nola egingo dugu aurre guzti hori?
nire hor nahi dugu, hemendik 15 urtetara. Baina horrek exigitzen du, egunerokotasunetik haratago, nolabait ere, bueno, eta badaude ez, zintankak deitzen diote orain, baina nik uste dut esparru herritarrak ere zabaldu behar duela guztion eta hitz egiteko lasaitasunarekin, ez? Ansiedade gabe. Bai, eta azkena bukatzeko konfinamendu egoera benetan gogorra da, herritar askorentzat, denok ez delako baldintza berdinetan, baina azkeneko erreflexio bat eskatu nahiko nizuke ondo ezagutzen duzun, gordinki ezagutzen duzun errealitate baten inguruan, kartzalaren inguruan, eta bereziki asteak daramatzogulako konfinamendu egoeran, eta horrek ere, adibidez, senidengan zenolako inpaktua daukan, eta esker soberanistaren komunidadearen egoera animikoaren baitako errealitate bat ere badela. Bai, betu, nik lehen aipatu dizut, batzutan irabazi egiten dela eta beti ikasi egiten dela. Ez nik gaur adibidez telebistan, gaur batzu ez dut goratzen duz, psikologo batzuk esaten zer eragina duen etxean egotea hilabete bat. Eta ez nekien nerarregin edo barregin. Seguraski arrazoi aukiko dute, eta seguraski horrela izango da. Eske gure jendeak 25 urte darama horrela, 30 urte darama horrela, 17 urte darama horrela. Eta hori galera da, horiek ere mai gainean jarri behar dira. Momentu honetan bisitarik gabe daude. Beren semiak ezingo dira desplazatu. Ez dakate bisitari, baina hau bukatzen denean ere, seguraski, kontagia, kutsadura dela ero ez dela, seguraski egungo dira arazoak. Orduan, persoen gaia gero eta urgenteagoa da, nire ustez, termino humanitario eta politikoetan, ez? Eta orduan, bueno, guk beti ere plantatzen duguna, berri ere plantatu guk, oso gogoan ditugu, bere zenidei, gure maitasun osoa erarazten diegu, baina konpondularreko gauza bada. Hau da, halako egoera batean, baditugu oso nagusiak diren presoak arrisku bizian. Badiren bateari, neurriak hartu dituztenak, eta jendeak kaleratu egin dutena. Etxean utzi dituzte preso, milaka preso, beste gunean entzuten nuen, Bolivian, 18 urtetik gainezkoak kalean utziko dituztela. Egia da, bizitza laburragoa dela, baina esan nahi dut, eta hemen jarraitzen dute gauza bera egiten, ez? Orduan, nik uste dut, badugula nolabait ere, horretan ere, erreflexio sakon bat egin behar, ez? Zenbat aliz entzun dugu esaten adibidez, 15 urte kartzelan oso gutxi dela egindako ordaintzeko. Eta, haizu, orain desesperatua daude hiru aste dara baterako etxean. Hori esaten dutenak, orduan, esaten zu. Nik uste dut, honek balio behar duela ere pedagogikoki jendeari eta ez dira baldintza berak etxean egotero kartzela batean. Eta bat ere, gure jende hor dago urteak. Nik uste dut, oso urgentea dela, nolabait ere baldintza batzuekin bukatzea. Adinekoak eta gaixoak, orain daukate gainera sekulako aukera. Kalean usteko, zure eta arrazoi humanitario dengatik, eta gero denak ekarri behar dira lehenengo fase batean Euskal Herria. Zen eta bestea beste, halako egoeratan, komunidade batetik bestera bidaiatzea, arriskuan jartzea delako. Eta orduan, bitu, nik uste ingrediente guztiak da dela, urratxak emateko, nahi balin baduzu, krisi honetatik atera daiteken elementu positibo bat hori izan daiteke, ez? Bueno, aprobetxatu ezagun hau gauzak txukun egiteko zentzu horretan, eta beraz, gaixok eta adinekoak kalean uzten, eta gero, segituan, Euskaldunak, Euskal Herria ekartzen Euskaldunak, Euskaldun preso politikoak eta ez direnak, eta bakoitza bere komunitatean egotea. Ausarketa horiekin geratzen gara, Arnaldo Otegi, mila esker. Mila esker.